Miguel Luzera. Ilaski, hasi da nire iloba txamaitea. Miguel Luze ikusten. Osondo. Miguel Luze ikusten hasi da. Osondo. Eta horrekoan gerturatu, eta zanion. Bueno, Peilo. Peilo dizena, Peilo batxoak. Zer da gehien gustatu zaizuna. Eta begira, esan zidan. Ilaski. Ai, ze matakin, ze listo, hain txikita, ze listo. Nik erreakzio hori kiroltasunez hartu, eta zenion, oso ondo. Ba, paga emango dizu, Ilaskik emango dizu, paga. Bai, Peio! Txalo beroaz, Peio hori. Ilaski, esaten du gainera. Ai, ze ondo! Ixaz, Ilaski, oso ondo. Ze Ez dakit, ondarra uzuek hilobarik eta begira badaukazue? Ez. Nik ez. Ukien behir horretan. Zalantza egin dute, asko gustatu zait momentu hori. Hilobarik ez, momentuz ez. Bueno, izango da. Bestelan bebai Ilaski. Bai ez da. Mi esker zuei ere. Ba, paga emango dizu Ilaskik. Bai, zakuen euk ordaintzen dut. Egia esan, zakuko galderak berak irakurtzen baititu. Hortxe jarraitzen dugu, 14 saio gurean, 14 Miguel Luzen, 2.182 euro irabazita. Hau da. Nagusitasun erabatekoa. Bai. Datuek ala diote. Zuek nola zenuten zarete? Raro! Ez dakia ondo zela. Arreina bat pasateko, alburu bat. Impotentzia apur bat ere bai, akaso? Ze, 14 saio eginda ere, aurrekoan finalera heldu, eta bi erantzun zutenekin. Txera, Bueno, finalak eta finalak daute be bai. Ere. Finalak, imposibility. Gaurkoa jokatzeko prest? Bai. Ia ba, animo bikote. Iraitz eta Joseba Semuz. Gabon, ondo. Gabon, laugarren saioa, ja. Hemen, ondokuek dauzelako pilo bat egiten, bai, zegoena be kontuz, Lau saio oso ondo dau, 281 euro be, bai. Joseba gaur zer? Gaur agar, atzo ezela gertu biltzega mentzat, burruken da. Eta gutxi. Oso ondo, Iraitz, intentzio hori orduen. Bai. Ondo pasatu, aurrera egin, aldan egin, eta jokoan sartu. Azkoitierrak, gure mutilek, ongietorri gaur be. Eta borrokarako prest, Dina Par, Oskia eta Jaione ongietorri. Eskerrik asko. Irurzundik Oskia, Urroztik Jaione. Bietako ze herri da inartsuagoa berez, izatez? Uf. Gure artean urroz. Gure artean ondo. Hori da, urroz. elkarlanerako, ez zuk esango duzu urroz, zalantzari gabe, biak ere inartsuak. Nolatan animatu gara, Miguel Luzera? Bueno. Horreinik ez daukazu oso argi. Aspaldi animatu ginen, Sanferminetan, ja. Bai. Sanferminetan erabakitzen duten, ja, Joan Garra daukagu. Bai, orduan. Eta orain arte, ze gontzarete, itxaron zerrendan, edo zuek ere erabakia hartzeko beldurrez? Hoxe. Bora bera de gente tartean, baina. Vale, Sanferminak eta gero alako hausnarketa fase bat, eta zaduze, bai, joango gara. Azkenen bai. Biak iragazleak, Bai. leku ezberdinetan, Bai. Oskia zu Iruña mertan, ezta? Bai, hori da. Sanfermin ikastolan. Ikastolan, oso ondo, Jaionezu, Ni Donostin. Donostian aritzen zara, Bai. vale, fenomeno, eta diruarekin ez Iruñera ez Donostiara, Oskia joan nahi luke Kubara. Bai, adibidez. Adibidez. Diru pizka bat behar da hortarako. Bai, behar da, bai. Jaionezuk nora? Ba berekin. Kubara. Bai. Elkarrekin. Bai. Nafarroa Kuba konexion. Akaso, bidaia gaur hasiko da. A ber. Neskak, gero badakizuie, bi sartzen dien lekuen, 3 sartu algarala. Ilaski berriz ere, da. Kubako bidaian be bai. Ongietorri! Ze ondo. Pare bat bihar egondan hau, Bai, ez da. De hirugarrena bezuteko prest. Txarra. Kubara ez, momentuz, Miguel Luzera bai. Bai, ez da. Kuban ondo. Kuban ondo. Aritz eta Joseba. Kate horratza, izte horratza, ipar horratza, tximisto horratza, josto horratza. Etxe horratza. Naizu nien hasi. Bai, ez da. Guazen Aritz, denpora. Kinkonek obsesio bat zuen hauetako batekin. Tximisto ratza. Etxe horratzan, egoten zan, puntan. Begi bat itxiko duzu, bere begia ondo ikusteko. Jostorratza. Elizetako eraikinetan, haize horratzak badu teilatukide bat. Ipar horratza. Tximisto horratza, teilatuen. New York da hauen santutegietako bat. Etxe horratza. Ipar poloan ez egin kasuriko ni, iparra galtzen dueta. Ipar horratza. Haizearen umore aldaketak ondoen ezagutzen dituena da. Haize horratza. Bizitzan oso galduta dago, izan zaitez mesedez bere... Ipar horratza. Bai. Badaukazu ezuek, galduta zaudeten erakota, ipar horratzik. Aritz. Bai, Eta Aritzek? Nik Ez da Joseba, beste bada, bueno, dena dela, 50 puntu ikaste. Disparatik zen ez da.
Erraza zen ba, aritz zamani, Joseba, Eta ez? ditzek, Disparatixo, baina, Ba, bueno, hobetez izan. iraitzetan Joseba, alkarren iparro ratz, alkar ondo hartunde, zeuete bai. Kate horratza, zer da? Bateko raza, imperdible edo. Beste dudarik oso ondo dago hau, Bai, ondo, hasi aurretik. Beste zalantzarik? Ez, hasi ingo gara, guazen denpora. Supermerkatua bezala, irekita edo itxita egon liteke, Kate horratza. oso ondo. Teilatuko jarronek ez du kukurruku egiten. Tximisto horratza. Haize horratzean egoten da, oilarra. Ipar horratzaz gain, bada puntu kardinalez asko dakien norbait. Haize horratza. Ireki dezagun hiztegia, alfabetikoki zein aurkituko dugu, lehenengo. Etxe horratza. GPS-a kuadrillara etorri zenetik, ez dute berdin maite, gutxi etxia sentitzen da. Ipar horratza. Pertsonalki ez dit ezer egin, baina nien nintzateke asko hurbilduko bere gana. Ostorratza. Ostorratza. Biur kalifak dauka munduko altuenaren Etxe titulua. horratza. Etxe horratza, oso ondo. 6 abotatik elektrizitatea. Munduko altuena, horixe baita. Eta irekita itxita, kateko ratza. Begira, gauza berri bat ikasi dugu, mil luzeri esker. Eta gainera, este bostekin 50 puntu zuek ere. Ostia eta jaionen. Hau, paneskak hasiko gara, puntuak hiltzen? Bai, guazen oskia denpara. Beste itzala egiten trebeenak dira. Etxe horratza. Ipar horratzaren moduan, honek ere buelta asko ematen dizkie guztiari. Haize horratza. Kosta egiten zaio, hirian diskretua izatea. Tximistor, etxe horratza. Alkandoran zintzilik daukat botoia, pasa mesedez. Ostorratza. Hoien emaite ziortza erakutsi ez adazun orantza zuzera nire bizitzako. Ipar horratza. Zapatalaria bestia dantzatzen hartuko duzu? Ipar horratza. Jostorratza. 6 abotako baten zenidea da, Aizea Rosa. Zeinena? Haize horratza. Botoia galdu dut, galtzak lotzeko erabiliko dut. Ostorratza. Kate horratza. Ondo, hasi gara, bukaera misko bat kateatu gara. Horain jabetu naiz, bukaera guztia ziren horratza. Segurakoa, ze argia garen, Ufa. 50 puntu dikote. Hirugarrenan. Ondo. Berdinketa nagusi momentuz, isil probak, eta erne, Josebak esan diganez, aldaketak batoz, ilazki, 14garrenean, Momento historiku. Imintzio kajarriko dugu Joseba. Gauzatxoak datoz? Guazen, Joseba hartu lekuan atxalo bero bat mesedez. Aktore margolari lanetan ariko baita bera. Hau zer da, ja, ez dakit ez lan... Izarrak dira. Ondo. Izar horratzak, sekulakoa. Demora. Ia, Imintzioka. Neu eta zeu, berba, Zer da hori? zumbiduk, Baina, zertan ari da? pentsaten, Bai? berba, ez. Komunikazioa ez. Bai, Venga, nola? bai, zer da hori? Nola zaten zaio horri? Ah, Pena. Ondo ari zen, berba, jan, karaoke, kanta, agindu, Ja, marrazen. Zer da hori? mapa bat, Bai, aritz. Europa, Vale, Afrika, vale. Ja, beste marrazki bat. Zer da aritz? borobile, Bai? pizza bat, Ea. Aritz, zer da Zer da hori? hori? Zeizan alda? Notak. Bai, beraz? CD bat, Ez? Bero? ez, Vinilu! Disko bat, vinilo diskoa. Vinilo, eta egia esan, Joseba, ondo Imintzioka telepatia. Ondo? vale. Itzik gabe, adimenaren bidez, Ja, komunikatzeko ondo arte hori. Eta gero egia mikro handi xamarra hartu ote dugun edo, prentxaurreko bat. Hori. Bai, telepatia ondo onda, Bai. Hogei puntu zuen markabailura. Zuketan nik arete gehiago daukagu. Daukagu. Bai. Gure kasuan esan zaio, telepatia, ez da denean. Zuek ere baukazue, telepatiatik. Pisket, saiatze dut. Bai, ez da? Zuek ere garatu nahi duzue, Joseba? Ez hori, 10garren saio, no? Bale. Ez dauka azteko hori, Beraz dira izartu lekua.
Joseba, hortxe, geldik eroso baitago. Amargarren saioan dantzari batzuk ekarrikoz. Iraitz eta Joseba antzak. Hori ere ospatu garra dago. Momentuz, puntu bila, denbora. Musikaria, Osondo. txapela, Bai. Zau zeituzu, Joseba? zurrak, Zer dira? mariatxiak, Bai! Bai. futbolaria, Ados? errukbia, Ez. ustikoa, hanka, Esan dugu lehen. Ia, marrazten hasiko gara orduan. Zer da hori, Joseba? gadoa, Bueno, mesanotxea, ez. idazmaia, Ez? Berolen? Osondo, iraitz? maia, ikasmaia, Ez? Ez, Joseba? partxisa, Bero? Kontu zimitzioekin, iraitz? Ez da partxiza, zer da? dominoa, Hori bai! ustikoa, Futbola? Areto futbola? Bai, futbola esan duzu lehen. Behar genuen areto futbola, konkretuki hori. Eta dominoak kosta zaigu, baina atera dugu. Ondo, maitik bai lagundu behar da, Baita ere, Bai. saiatu gara, pieza guztiak ere... Ondo, Domino egon da, bi, Pikasia no xamarra. Ez, bai, Partida kontzuretu joko nahi, dut, bai, bi, iru, Guau, utxune, begira Profesional nahi bat, oso hemen. ondo. Eberto, si Adelita se fue... Epa, mariatxiak! Mariatxiak, Nafarroan ezinbestekoak. Nafarroa eta Mexiko hortan senietuta baitaude erabat. Trebeak biak ere ibintzioka, edo? Ez, bera. Oskia, oso no, hartu lekua. Jaion, ez du trebea asmatzen, Bai, hori da. Eta batez ere garrantzitsua. Ota, batez bada bestea. Asmatuko dugu talako batean. Denbora. Leku bat? Bale. Dantzatzeko leku bat, diskoteka, ostatua, pub, Ja. Zer da hori? berromeri bat, plaza, Eta? etxoznak, Bai! Bai. Oso ondo. guzki hartu, Ados? bale, bikini, kendu, topless, Topless, bikain. Zer da hori? Jaione? jateko peina, Bai. Pina, anana, bai. anana. Ia, laukotera mila guazen. Itxe bat, baserria, kia, Bai. Oso Oso ondo. ondo. Oso ondo. Bikain! Oso ondo. Eta kontzepture bat, bihurriare bat zentartean, topless, gertatu izan baita, jendea urduri jarrita. Puntuek emon aurretik, ezinbesteko galdera bat. Titisek zuri edo moreno? zuri. Zuri. Saiatuta ere zuri. Laro bai puntu, titis zuri. Ondo. Ze ondo geratzen den hori, ilaski galdetuta, ni galdetu izan bat Hori dugu. egiz, bai, Ondo, artea da hori, haizu. Bai. Zalantzari, gabe. Itz eskutua. Zuek titiak, ondarru? Ni zuri. Nordu maira. Neu. Honesta Hartu lekuek. experimentek. Hemen aldaketarik ez, mesedez. ezta? Hemen aldana, betiko Ja. marion. Ia aldana, itz eskutuek puntu asko dituzte. Venga, guazen, eutxi, denpora. Erosi, Saldu. Bai. korrika, Egin. oinez, Korrika oinez. Martxa. aldia, Testigua. paso. Joan, Torri. antzekoa, Joan? Segi. Joan, Itzuli. helmugara, Heldu. Ai, iritsi. Bai. Joan baino kasu horretan abiatu edo. Aurrena abiatu eta gero iritsi egiten da bat. Gogorra da proba hau,
Ira, saldu, behintzat zuek ere salduta etxarete geratu. 20 puntua dituzue. Iraitz eta Joseba zegoen txanda. Hitz eskutua. Momentuz berdinduta lehenengo markagailuarekin aldeak. Lortzeko aukera. Haupa Iraitz, denbora. Etnia. Diskala. Beltza. Zuria. Paso. Urrun. Gertu. Osondo. Urte betetzea. Urte muga. Zenbakia. Beste bat. 30. Marka da. Nere. Urte betetzea. Nere. Paso. Paso. Lehortzeko. Toaja. Bai. Bai. Paso. Nere adina. 30 urte, bere adina. Adina zen behar genuen hitza. Zuk, 30, zuk 28. Bai, ondi bai. Oida. 30 betetako gaina imintzioka hasiko zara. Bai. Orduan bai, ordu arte itxarongo dugu. Bitartean bi zuzen enatzun da, 40 puntu bikote. Adinona. Adinona. Neskak, hitz eskutua. Zelan banatu dituzue? Zereginak. Ni. Jaione. Jaione maira due, hemen txegeratuko dauzkia danak asmatzen. Tita baten, ia lortzen dugun, erroak eta sinonimiko eta erabili barik. Haupa neskak, denpora. Leioa. Atea. Izteko. Manila. Kanpotik. Persiana. Osondo. Banaka. Binaka. Handiago. Amarnaka. Orokora. Paso. Paso. Ez. Bai. Bilera. Batzarra. Gorbatekin. Kongresua. Nolakoa. Serioa. Sinonimoa. Dotorea. Beste bat. Formala. Bai. Haupa zuek. Wow! Haupa zuek. Formala! Etzen bat ere kontzeptu erraza? Señales zuek ere jende formala zaretela, ezta? Bai. Batez ere milu zen. 60 puntu! Oso do! Markagailuak momentuz, 80 puntu bildu dituzte Ondarroan. Azkoitian, 120. Irurtzen urratzen, 180. Esan dugu, honek txala honak nonditatu zen? Sekulakoa. Beratik, Tokio nahi institututik! Hau baitzazoie! Itxaron! Zan ezaket berriro? Ze esan nahi dut. Gora bera! Grazia egite dit, gora eta bera. Txalo batzu, joder. Arraitzen zuen? Aritz, Ez da hauek bromatarako, Ez du da. atzetik, nabarmen, gainera markagailu batzuei begiratuta, Aritz alegindu beharko, dakizuen moduan, eta gainera, errepikapenekin egingo dugu. Jolas, oihartzuna dute berba hauek. Lehenengo taula, denpora. Hanka bakarrean erronkarin. Txingin. Hotzak akabatuta. Damudo maiak. Hanka bakarrean erronkarin. Txingin. Hotzak akabatuta. Izka. Iraitz. Hanka bakarrean erronkarin. Txingin. Hotzak akabatuta. Mokor. Nagiak atera. Domaiak. Hanka bakarrean erronkarin. Mokor. Hanka bakarrean Hostia. erronkarin. Txingin. Hotzak akabatuta. Nagiak atera zagaitza egon. Errebotearen garrantzia. Oso ondo oskia, oso formal, noski. Alako gizarete, errebotean bat asmatuta, 10 puntu zuentzat dikoten. Iraitz eta Joseba. Erantzuten zeuek hasiko zarete. Iraitz, jarraituko dugu.
oi hartzun hauekin. Venga, bigarren tabla, denpora. Zabua, kolumpioa. Zirrun zarruna. Xehetasunak. Zizkimizkiak. Azkenak. Mondarrak. Jipoitu. Birun. Zabua, kolumpioa. Zirrun zarrauna. Xehetasunak. Zizkimizkiak. Azkenak. Mondarrak. Jipoitu. Manka egin. Zalantzan, Bizkaian. Maikolo. Jirabiraka. Birun. Zikinkeria. Mitxa. Edertaro, Zeba. Ondarrutarren krisia. Aizue, krisia edo... Erorikoa, bueno, lasai. Azken tabla bat geratzen da, gozatuko dugu hori. Bitartean, Azkoitia oso ondo 1 puntu zuentzat. Hostia, Jaionen. Gozatu, selkatu zarete, eta orain asmatu berbak. Guazen, denpora. Poliki, baina gelditu gabe. Tarra. Ingurumariak iparraldean. Itzuliak. Poltsikoan daramatzagunak. Txipitxapak. Iruzurregin. Trikun egin. Segituan. Dida. Zuzenetik jakin gabe. Amen omenka. Ugari. Play. Ikan. Formalak bakarrik ez, Onak, oso onak. 1 puntu! Aupa, bigote! Akagailuak, tribuaren berrok eta gero. 80 punturekin geratu dira, puntu horiekin geratu dira. Iraitz eta Josebak, 280, 300 hostiak eta Jaionek. Aritz eta Joseba! Bihotzeko gure ondarrutarrak 14garrenean iritsi da azkena. 14 saio miluzen. Mesedez. Sekulakoa. Eta datu errepasarekin jarraituta 14 saio, langa eta muga guztiak errekorrak gaindituta. Hortxe jarri duzu ezuek langa datozen entzako. 14 saio egin behar dira hauena gainditzeko. 2.192 euro irabazi ditugu. Baina horrez gain. Eta hain ibilbide oparoa osatuta. Zer eman dizu Emiluzek, bikote? Ea ba. Aritz. Beratu, bisiposa, postasune, plazerra, gente jatorra zauturau. Arre askoin jau. Arrezkoen jo, oso ondo tratadatxue. Eskerrak edatzin dan ekipo guztiai. Balaixai, tekniku, kamarak, danak, lantzai, Euskeriaz gazapatak. gozatu hori oso importanti Zer da. diozu Joseba, bai, esan? Euskeriaz gozatu hori importanti dela gaur egunin. Eta jak hori esaten dute nahiko neuke dikazin txiki batein. Bai? Bueno, erdaldun jaso eta euskaldun hilzan neure atxai, nahiko neutzake dedika. Eta gero, bide lagun eukitxoa zen neurean hasiai eta amai, klaro. Ze hona. Eta hoxe. Joseba eta Aritz, eskerrik asko ganaiz. Segurakoa. Abo narru, mi esker. Erde bikote. Aritz eta Joseba agurtuko ditugu, eta musu hori bat ondarrura bialdu eta mila esker ganaitzik. Ze jatorrak, gazte lehiakideak. Bueno, eta geratu direnak ere, ez dira makalak. Bigarren fasean zaudete. Bereziki behonda izuela iritsi berri hoi. Euskia Jaione, pozik ez da? Bai, oso pozik. Bueno, sailkatu, eta nola sailkatu, Oso ondo. Nagusitasun osoz. Erakusten emonda. Zerotik hasiko gara hori bai. Orain bildutako puntu guztiak kendu, lapurtu, eta zerotik hasiko gara puntua biltzen berriro. Azkoitiarrak ondo? Ondo. Ardurakin leku hontan, ja. Eske bildurren baten Bai, hasi ez da? baina, a ber. Iritsi eta fuerte iritsi Bai, bai, gainera. bai. Tira, definizioak azteko eta bain puntuak bilatzen horixe, azkaitezen, eta erronka bati tiraka gainera. Duela gutxi erronka luzatu genuen, lanbideak iradokitzen dituzten abizenak egon badaudelako, sekulako bilduma, sorta. Bidali guztua, ala osatu dugu, eskerrik asko beraz, etxeko guztioi. Mundiala zan, dinot, Bai? eskatzi hori, erronka bera, eta erantzunak ikaragarriak. Eskerrik asko Segulakoa. beti erren beti, Mila esker. asko gustatzen dugulako. Hori da. Jasotza ditugun Bueno, erantzunekin. gozatu bakarrik ez, ariketak ere Erabili ala bai. osatzen ditugu. Beraz, abizen bilagoaz, guazen denbora. Gure herriko apaizaren izena da, Jesus Elizegi. Noski. Atzo, Siriatik zuzenean aritu zen gerra korrespontsala da, Andoni Lubaki. Duaki. Altzariak saltzen ditu familiak sorturiko enpresan. Apalategi. Apalategi. 40 urte egin ditu traumatologia unitatean. Inazio? Traumatologian? Azurmendi. Azurmendi.
beti izan da oso iztuna eta humorogilea ona. Orain, bakarrizketak egiten ditu. Eukene? Bakarrizketak egiten baditu? Eukene? Adar, Ez? Bakarrizketak egiten ditu? abar, Bai? abarraukena. Abarrizketa? Abarrizketa. Pertsona honek urteak daramatza garabiarekin lanean. Galder? Jaso. Jaso? Ehunka erdi ditu hartzain honek. Unai? Borda. Bikain. Bere familia Euskal Herriko aberatsenetakoa da. Miren? Abura. Aberatsenetakoa? Aberasturi. Aberasturi, oso ondo! Errak, Izenak eta bizenak. 7,50 puntu! Oso bolitak, Asko, gehiago ere baziren, Loren ireki berri du, Loreak inausten pasatzen du eguna, Lorea guraizeta. Lorea eta guraizeta, segulakoa. Bueno, ez zuentzako beste? Ados? Ostia, jaione? Guazen ba, denbora. Zurarekin egiten du lan arotza da aritz? Antza. Ez. Zurarekin arotza da? Lantresna bat? Aritz. Atza. Atxa? Bai, sartu da. Nire amaren lagun batek estetika zentro bat ireki berri du. Ederra, Ederra. oso ondo. Politikari baten izena bizen berberak ditu, baina nekazaria da. Andoni? Hortuzar. Hortuzar. Donostiako Danborradan zuzendaria izan da hainbat urtez. Sebastian? Damborina. Dambo? Dambo? Damborana. Ez? Bukatu? Dambor? Probatu Dambor. Dambor? Dambor. Dena? Dena, ja. Aktorea da, baina astigarradako sagardogile bat ere izan ziteken. Eneko? Sagardoi. Oso ondo. Kuadrilako batek barne diseinuan egiten du lan eta egongelarekin laguntzeko eskatu diot. Helene? Salaberria. Mutil honek duen izkera jasoaz izan daiteke Bilboko alkate. Anart Bilbao! Dena jaione, probatzen arituta. Ja, bokal guztik, ja. Bokal guztiak, hori da, tira. Bost, neskak, oso ondo, 50 puntu. Oso ondo. Arnasketa teknikak egite ditu. Mila aire. Mila Mila aire. Oso bonita. Eneko utxek badako? Mila airerekin, izan Igual daiteke bere tiki-tiki bat, kontu. eneko utxentzat, Eroglifikoak. Iraitz eta Joseba gure veteranoak zarete, dauda etorri eta danak asmatu. Eta, bai, ere du mon, etorre gauzek. Bega iraitz. Ba, etorri lehenengoa, denpora. Nolakoak dira xerrak? Ez? Zurrak? Ez, baten bata. Urrak baderantzuna esatik. Pinak. Urriak? Ez? Urrak baderantzuna esatik Amerikako estatu batuetako baten bat. Xamurrak, xamurrak. Bai! Bai! Tio Sam. Sam! Sam, urrak. Xamurrak, oso ondo. Vale. Zu behar zaitut esaten zuen. Ondo. Bigarren eroglifikoa hau pastu dek, denpora. Herriko jaietara. Esto dator? Ia, irakurri. Estopa dator. Vale. Estopa dator. Vale. Stop. Estopa da berdin tor. Estopa da tor. Herriko jaietara eta... Gerturatzen dira estopakoak? Ez. Herriko jaietara ez. Goitian izan dira segula? Zertiatu, uste? Han estopa. Bainik Euskal Herrizen ikusi dut ez. Irunen eta... Ja, baina herriko jaietan horrela, bere horretan. Ondo, hirugarrena denpora. Txikitan ikusten nuen. Biki. Bai? Biki bikingoak. Oso ondo. Biki, lehenengo lerroan txiki. Biki, bingoari beken dute ingoa, bikingoa. Pam, papam, pam, papam... Bueno, 80 puntu. Oso ondo. Datu bat emango dizuet, ia 50 urterekin ezagutu dudana. Bikingoa mutile da. Eta? Pentsatu beti neskia. Bueno, nahiko... Igual neure begiekin ikusten nuelako, ez dakit? Ez dakit. Bikingotxoa, maita da. Bai, ondo. Oskia jaionem, zegoentzat eroglifikoek, oskia 1000 aireren moduen arnazia, Dabi, arnazketak egiten, asmatuko ditugu, seguru. Bai, guazen eskak. Lehenengo da, denpora. Horrek dena egiten du. Nor da? Batan. Nor da? Lady...
Lady ez? Di bai, venga. Di da batean. Bale. Oso ondo. Lady Di. Di da, Durangoko azoka, bat eta ean. Di da batean. Oso ondo. Di da batean. Lady Di, esan behar da, Lady Di. Di, gainera. Bai. Ja, idatzita zegoen historia nola baita, ez da? Bai. Diana. Diana. Bai. Bigarren eroglifikoa denpora. Zer egin behar da argaltzeko? Lau kalo... Kalo bat Kaloria erre. Bale. Kalo. Frida kalo, kalo horiak. Ikusten genituen. Lau kalori, kalo horiak erreten. Kaloriak erre. Oso ondo. Bitik bi? Ondo? Talere apal jarraitzen dute, horrela. Baimena eskatu zezela. Bueno. Hirugarren eroglifikoa guazen denpora. Hemen beti eskatzen dut. Zer ikusten da? Arra. Bale? Arra zubi... Arra non? Inar, gira, zo... Inar... Zopa derantzuna izatik, arra non? Ilar sopa, izar sopa. Ez? Ilar... Zopa bai? Arra, in, letran. Arra intzopa. Arra, in, zo bat bai, eta gero pa emoten umien izkeran musuari pa, arra zopa. Tira, hemen aipatu data, Miramonekoa oso goxoa, Oso Arrain na, zopa, aukera bai. izan ezkero probatu. Bai. Bitartean, markagailuan, 60 puntu zuentzat. Oso Ni luzeko esku, atxeden hartu ezazu, Tomasek ez du bidali abestia. Nola doa? Zutoa? Saxako gea. Zaila. Bai, ez da? Bai. Oso Luego, kupote Tomas. dota. Seguru telebistan ikusten gaitxunin esango duela. Testu azaltzeko edo oskia jaione begirari zaizkit horrela zoratuta banego bezala. Azkoitiarra dira, bulego taldea. Bulego tarrak ere azkoitiarra dira. Eta dute iruleiko eskuari eskenitako abestia. Bai. Ni luzeko abestiari ere kantu bat idazteko. Momentuz, negoziaketan, bitarte horretan, badator, lehenbiziko eskua, lehenbiziko esaldia. Zuena da, Iraiz Joseba eskua, baita enuntziatua ere. Iñaki Perurenak Nafarroako gobernuak emandako Carlos Hirugarrenaren gurutzea, jaso zuenean, aitortutakoa. Esandakoa, gurutzea jaso, eta festa horretan edo ekitaldi horretan, aitortutako zerbait. Lehenbiziko ronda. 3 piztu dira. Non dago, Piugaz rokodromoa Donostian edo Bilbon? Bilbo. Bai. Agertuko da lehenengo letra askatu duguna, G. Aurrera. Beste 3. Zein da Benantzio soinu jotzaileak zuen ez izena, Karakol edo Leon? Leon. Ez? Karakol zen oskia jaion errebotea zer jotzen zuen Leon Bilbaok, trikitia edo alboka? Trikitia. Ez? Alboka jotzen zuen, 3. errondara 3 ikurroiak mantenduta, Iraiz Joseba. Non sortu zen K-pop musika estiloa, Korean edo Txinan? Korea. Oso ondo. Ebokala. Eta badator, 4. erronda ere. Non dago Lebisa Kaioa, Kuban edo Jamaikan? Kuba. Bai. N. Lan erdietara gerturatzen, oraindik ere asko dago egitekotan. Zein koloretakoa da Anauze udalerriko armarria, zurigorria edo zuri urdina? Zuri urdina. Bai. Z. Izki askatu dugu. Iñaki Perurenak esan dago zerbaiten, Nafarroako gobernuak, Carlos Hirugarrenaren gurutzea eman zionean, hausia aitortu zuen. Aurrera bikote, gozen? Beste 3 ikur. Zein da Pako Etxeberriaren jaioterria, Beasain edo Andoain? Andoain. Beasain da zutena, errebotea oskia jaione. Zein urtetan sortu zen Arantzadi zientzia elkartea, 1955, 1957. 57. Bai. Neskak T askatu duzue. Eta esaldia askatu nahiko bazen dute ere, aukera badago, Saiatu nahi duzue? Ez. Ez, ba aurrera. Zein zen, Uazemankeko familia baserritarraren izena, Arregitarrak edo Agirretarrak? Arregitarrak. Ta-ta-ta-tan. Oso ondo. I. Bokala agertu da.
Oskia eta Jaione, bi Nafar induzketa lanetan, Nafar batek, Iñaki Perurenak esandako esaldi bati, tiraka, 8. salto bikote? Bai. Beste bi. Zenbat bisitari izan ditu 2022an Doneiakue bideak 250.000 baino. Gutxiago edo gehiago? Gehiago. Bai! Zio zer, irakurri alda? 2 erronda geratzen dira, 9. eta 10. komodina irabaztekotan. Ordurako askatu behar genuke, esaldia, saiatu nahi duzu bikote? Ez. Datorrela ba, 9. erronda. Nongoa da, Udane Ostolaza harri jasotzailea. Usurbil, Orio? Usurbil. Ez da zuzena, errebote askoit dira. Ez que goitze falta. Zein urtetan jaio zen Udane Ostolaza, 2011-2015? 2005, barkatu, 2005. Da zuzen erantzunzuek. K. Letra? Epa, zio zer irakurri Iñaki Perurenak ala aitortu zuen Nafarroko gobernuak Askatzeko intentzioz, Carlos iraitz. Hirugarrenaren gurutzea emandakoan. Askatu nahi duzuen? Entzun inun. Entzun egin zenuen? Ba, entzun dezagun guk ere, ozen eta argi mesedez. Igual gaizki izango, baina geizki pasatzen nuen gorputz hezkuntzako ikasgaian. Zuzena da? Bai, horixe, osatu! Baina! A ber, Antzinen, ekitaldian zinen? Ez. non entzun da hori? Etxetik Twitterren. Bai, Osondo. Ala, aitortu zuen antza, Iñaki Perurenak, gerora gorputz ezkuntzan, bueno, Gero ondo trebatua, noski. Liburutxo bat erosizula Iruñako denda baten da hortik hasi zala. Hortik hasi zela, Harri jasotzerako bidea, interesgarria oso. Begira, Oso ondo. induzketan hasi eta ze lortu dugun. Iraitzen kultura orokorrak balio du. Hori da, Edozetarako. beti Hau balio pasuek. du. Beste ingo dugu, Oskia Jaione? Venga. Ja ba, bigarren esaldia, bigarren eskua zuentzat. Iepa. Eta Iñaki Perurenak hitzaldian hau ere esan omen zuen. Horitxe anuntziatu da, eta iraitz irrikitan, noski. Ia ba, az gaitezen lanean. Pein egunetan aterako da Frantziako turra Bilbotik, uztailak 1, ekainako 22. Uztaiak bat. Bai, Ikur asko pizten direnien, bokalak izaten dira normalien, eta A. Lehenengo agertu den bokala. bigarren erasalto. Zein da handiagoa, Moskuko plaza gorria edo Alexanderplatz? Moskuko plaza. Bai, D. Letra askatu dugu. urrengo erronda. B. Zenbagarren mendean idatzi zen historiako lehen opera. 16 edo 17. 16. Ez! Iraitz Joseba errebotea, zenbat irauten du historiako operarik luzeenak, ia 5 ordu edo 5 ordu baino gehiago. Gehiago. Bai, S. Askatu dugu. Iñaki Perurenak esanak entzun baitzituen iraitzek, tartean esaldi hau ere, bai, akaso, orainik ez dago argi, ez da? Entzun bai, gogoratu. Ia, Bakarra piztu da. 4. erronda, nola izena du natura eta ingurumeneko zinema jaialdiak, Inatur edo Genat? Genat. Genat, zuzena da. G. 5. errondara ingo dugu? Bai? Zein da Maite López Laserasen azken liburuaren izenburua? Poeta Andreak edo poesia eta emakumeak? Poeta Andreak. Bai! Ondo, zegoen herrikidea. I. Eta Iñaki Perurenak hitzaldian esandako beste esaldi bat hemen ezkutatuta. Segi dezagun aurrera. Ez que nengo izan. Zenbat filmetan hartu du parte Meryl Streepek, ia 70 edo 70 baino gehiagotan. Ia 70? Gehiagotan, errebotea. Eta zein izan zen Meryl Streepen lehen filma? Julia edo The Deer Hunter. Julia. Bigarna ez ahoskatzea gatik, ez da? Ba, irakurtzen hasteko moduen, zeo zer? Bai, Nafarren arteko konexioa baliatuta, kasu honetan ere, akaso, Oskia Jaione. Zazpigarrenera salto egingo dugu? Edo askatu nahi duzue? Salto egingo dugu. Ez. Bai, ez? Askatu nahi duzue? Zuek esan,
Baina esan zerbait? Bai, Ez da bukatu, eh? Bai. Erronda gehiago badaude, baina nahi izan ezkero, askatzeko aukera badago. Oskia, saiatuko zara? Bai. Ozen eta argi, mesedez? Vale. Nafarroa ia osoa erakutsi didan bidelaguna izan da harria. Wow, zuzena ote da. Bikain, oskia, oso ondo! Oso ondo, komodina! Ikusgarria, induzketa lan hau. Oso ondo. Eta, interesgarria dator sokatira ere. Iraiz, Joseba, 240 puntuta komodina. Oskia Jaione, 170 eta komodina. Ondo, komodina eskuratu nahi izan dute? Puntuak besti lapurtu, sokatira dator. Oskia Jaione, zebekin hasiko gara? Eskartasuna. Guazen eskak, denpora. Zein zare sozialek uzten du 7.500 profil jarraitzen? Instagram. Bai. Iraitz, Joseba, denpora. Zein hezkuntza erakundek egiten dituzte honoris causa izendapenak? Unibertsitateek. Oso ondo. Oskia eta Jaione, denpora. Zein lurraldetan dago Eskalako gotorlekua? Nafarroan. Bai. Mutilek, denpora. Nola esaten zaio egunkari baten azken horriari? Kontraportada. Bai, kontrazala, kontraportada. Neskak, zegoen txanda, denpora. Zein da Amerikako mendirik garaiena? Paso. Akonkaua, nondik datorren artista zara, danborra, biolina eta txindata jotzen badituzu? Paristik. Oso ondo. Eta hor garrantzitsu bat hemen, iritsi berrientzako baliagarri izango dena, paso egitezkero, bizkor egin. Segurako puntu sorta joan zaigu Azkoiti aldera, Iretzi Joseba zuen txanda. Mutilek, denpora. Munduko zein zonatan dago plastiko gehien pilatuta? Itxasoan. Bai. Oskia Jaione, denpora. Zer da etorkizuneko hitzorduak apuntatzeko paperezko euskarria? Agenda. Oso ondo. Iraitz, Joseba. Zeuen txanda, denpora. Zein euskal futbol taldetan jokatzen du Ane Azkonak? Realean. Atletiken. Euskal Herriko zein hiriburutan dago Patxa, plaza? Komodina. Baionan. Tira, Azkoitiarrek agortu dute komodina, Oskia Jaione, ez badaukazu oraindik ere. Atzetik goaz, baina bizi-bizirik oraindik animo. Neskak, denpora. Ze frutu jasoko du ligatzen arrakastarik ez duenak? Kalabaza. Oso ondo. Iraitz, Joseba, denpora. Zein herrialdetan lekukotzen da Persepolis komikia? Grezia. Iranen. Zenbat aurpegi ditu partxizeko dado batek? 6. Bai. Oskia Jaione, denpora. Zein mugimendu artistiko sortu zuen Pablo Picasso margolari espainiarrak? Komodina. Kubismoa. Iraitz eta Joseba? Komodin barik, geratu zarete? Guazen aurrera, denpora. Zein da 74en errokarratua? 8. Bai. Oskia Jaione, denpora. Zein saskibaloi talderen jokalekua da Buesarena? Baskonia. Bai. Mutilek, denpora. Norena da AOU diskoa? Paso. Olatz Salvador. Zein unitatek neurtzen du akustikan bi magnituderen arteko erlazioa? Dezibelioak. Oso ondo. Dezibelioak oso apal hemen, isiltasuna nagusi, baina tensioa goian, 35 segundo, 30 segundoko aldea. Oskia Jaione eutxi puntu. Neskak, denpora. Zein hizkuntzatan sortu zen Kalabaza Tripontzia marrazki bizidunen filma? Euskaraz. Bai? Iraitz, Joseba, denpora. Zein fede erligiosotara bihurtu zuen Nafarroako erresuma Joan Albretekoa erreginak? Islama. Kalbinismoa, protestantismoa. Zenbat dira azkenaginak? 4. Bai. Oskia Jaione, denpora. Zein lurraldetan dago Urola Kosta? Gipuzkoan. Gipuzkoan. Iraitz, Joseba, denpora. Zein motatako instrumentua da dunbala? Soka. Perkusioa. Zein da Afrikako irlarik handiena? Madagaskar. Bai. Oi. 6 eta 16, 22 puntuko aldea. 9 segundo besterik ez dira falta. Komeni zuzen erantzutea, badezpa. Neskak, azken segunduak, sorteon denpora. Zein irudi geometrikoren abizena darama realeko jokalari japoniarrak? Laukia. Kubo, take kubo. Zein egunetan hasten da normalean negua? Ai! Take kubo! Erantzun izan denu, beste kontua litzateke, baina oso ondo, oso estu eta oso fin. Denak ere, Azkoitian 219 puntu.
Irurtzun, urratzen, 191. Baina neskak ondo. Bixi, Etorri bixi. eta erakutsita zen biluz etribietien egun batean. Zemuz joan da? Estrainaldia? Neskak bai, ez da? Bai. Ez dagoen zain, urrengoen. Ez utxik egin. Bai, gote! Erne gure askoitiarrekin, laugarren saioa baituzue, dagoeneko, hau, bigarren finala. Sondo, Eneko 50.000ko estatistika polita, aproposa, gaur, 219 euro irabazita, puntu euro irabazita sailkatu zarete, denera, bakizu ez maituzuen? Boston borobil. Borobil, erixe, Boston, borobil. Oso ondo. Zakin arroza eta... Eta sagardotegi eta... Bizkullu batzuk eta langostinoak eta... Autobusa. Denetik. Eta autobusa betetzea dira zakua. Erne, gaur jokoan, 10.857 euro. Wow! 10.000! Bueno, iraitzek erakutsi digu oso ondo informatut etorri dela miluzera. Bestak beste Iñaki Peruren adierazpen guztiak, badakizkila. Joseba Iraitz, basari egunkari zale, aldizkari zale? Bai. Ez asko. Bai, bueno, zer da. Zuen herri aldizkari ze? Masixatzen. Masixatzen. Bai. Bueno, oin ukate. Bai, Gatua. Badakizun noiztik egiten dan? Masixatzen? Ni jaso horretik. Jaio horretik. Galdera hau da, entrenatzen hasteko. Gaurko eremuak. Adidanok? 1950 arte, aurreko tartea. 51-80 urteen artean, eta 81-tik aurrera, gaur eguneraino, 10.857 euro, mailan azalduko diren, euskarazko aldizkari eta egunkariak. Sorrera urtearen arabera, kokatu beharko dituzue. Noiz sortu ziren, batzuk jarraitzen dute, batzuk desagertuta egongo dira. Sorteon, hau pazuek, 1 segundoko denpora. Orain txaseko da, denpora. Hermes. Eguna. Egunkaria. Herria. Aizu. Eluiar. Bai, sortuteko urtia. Sorrera urtea. Sorrera urtea, bai. Poch bandaren berrien mailea. Erdixen hor. Argia. Zeruko argian berdina? Bai. 30 segundo. Gaur egun eskuartean izan arren, sorrera urtearen arabera kokatu behar dira. Aldizkariak eta egunkariak. Aldaketarik egingo dugu? Argia izarra ekoso. 10 segundo. Nila emonean. Iritzire zidok. Eguneko dana osariak. Bai, laga, bai. Horrela, utziko dugu? Zaku ematen madeu, ez da izango takiguleko. Gehiagia da. Bai. Denpora. Zoria ere bide lagun. Argia. Euskal komunikabideetan ezinbesteko. Agerkaria. Sorrera urtea 50 baino lehenagokoa. Era baita, ibilbide luzena duen euskal aldizkaria 1919an sortua. Egunkaria izan zen, eguna. 50 aurretik? Bai, hain zuzen, Hego Euskal Herrian argitaratu zen euskarazko lehenbiziko egunkaria. 1937ko urtarriletik ekainera argitaratu zen.
Eluiar. Aldizkaria. Divulgazioa. Zientzia, kultura. Zenbat gauza biltzen dituen Eluiarrek eskuartean daukagu gaur egun. Sorrera zuzena da? Ikain, hilabetekaria aseran, 3 hilabetekaria orain, 1974an sortua, Eluiar. Potxbanda. Sarri atxaga, Ruper. Potxbanda, osatzen zuten gazte horiek, Bilbon? Orduen bai, Iraitz. Garaxe ez dakit. Potxbandaren berri emailea 51-80 tartean zuzena da? 1978tik 96 aldizkari argitaratu baitituzen bandako kideek. Atxaga Sarri, Ruper Ordorika, Jose Mari Iturralde, Jon Juaristi eta Manu Ertzila. Rukakia. Hermes beste gauza bat. Hermes. Kulturra gerkaria, herria eta izu. Zoze baldimaki, bai, ez baldimaki. Ez, holaxe. Holaxe. Aekaren hilabetekaria da, aizu, badakizue, ezaguna egiten zaizue. Bai. Euskara ikaslei laguntzeko asmoz. Gaur egun, jaso dezakeguna. 81tik aurrera, zuzena da? Arinagoko tarte horretan kokatu behar genuen, eta Hermes eta herria, gaur egun herria badaukagun arren, aspaldiko agerkariak. Iraitz Joseba, azkoitiarra oso fin, 500 euro pilatu dituzu dagoeneko, eta Erne, urrengo 1000 luzerako arpidetza ere, badaukazu eta. Sorte hon!